Inongo arazi gabe, pilota politiak, bai nerek eta bereke bai, eta importantena, frontoi ontako eta distantzi ontako pilote goki diala. Nik beti bezala bi pilota eskun hobetonan sartzen hartu dut eta gusta. Behana karga pixka hartzeko ez, notatzea pilota fuerteko dira, baina hori zauden eta horikin jokatu gara. Larun batean lehen aldiz izango dira aurrez aurre egungo txapelduna Aimar Olaizola eta aurtengo Kaiolako ezustekoa Ekaitz Saralegi. Amezketakoak erronka saia dela uste du, baina ametsa egia bihurtzen jarraitzea du helburu. Horretarako gainera, azken partidetan ikusi bezala, Ekaitz Saralegik hainbat jarraitzaile izango ditu. Egia da, oain umeekin badala alako gazteik ez. Sarlegin kamiseta hinda ikustea eta azkenen nire arraro ete zaitez. Asko kamiseta eskatzezkita, firmak, postalak. Piztualdia bizi du pilotaren inguruan Amezketako herriak. Asko dira, aurreta heldu, frontoiz frontoi, ibili direnak azken 5 aste hauetan Saralegiri jarraika. Toain dela 2 hilabete inoretzen goatzen, asko galdetzen zuen gaina pelotan segitzea aldek eta partidu gutxi jogatuz da. 12 urtetan jaso ez duena ematen ari zaio Saralegiri aurtengo lautardia. Beharrik handiena zuenean hain justu. Nabien ondo, udaran hobetonen nahien hankeko behatza usin nuen, kontratua gertu zeolako, banagilako lautardi txar bat eginezko arrisko zeolako etxeak juteko, eta maizbolba bezala egin dut, ondo atea da. Inoiz baino hobeto prestatu du txapelketa eta lanak fruituak eman ditu. Urrutiko etxeatitin, Arretxe eta Idoateri irabazi ondoren, sartuta lauterdiko 4 onenen artean. Larun batean, txapelduna Aimar Olaizola izango du aurkari final aurrekoetan. Txampioneko ekipa ondioan kontra bezala ez, uste 3 pelotari ondio dela hor, eta nik uste ondiena tokatu zaitela, baina nik uste niretzako festa bat izan behar dula, niretzako, mezketak guztientzako, nik uste txapelketa ondi bat egin detela, eta hemendik aurre etortzen guztia ondo etorri dira.